jokaio hori? Ez daudela jaten? Ez daudela jaten. Unikoa gea. Bosta? Eider, Naia, Aimar, eta hor gaude. Ba, mata hartu zeuden. Zizia jarri dira, nabe? Bosta da? Bosta da? Hori da, bigarrena da, ez? Venga, Ari. Bigarren txukoan apineska horiek. Bostoko gasa. Baina. Pasatu aldiko. Bosta, kapotik. Bata, kapotik. Pineska, bigarren da hirugarren. Sabetu, gogoetan atorra.